Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Atal honetan, 60. hamarkadara iritsiko gara, eta bertan eman zen desarrollismoa eta frankismoaren amaieraren hasiera kontatuko dugu. 60. hamarkadatik aintzin, aldaketa nabarmenak egon ziren ekonomia arloan. Industriak adibidez, gorakada handia eduki zuen. Baina, aldi berean, frankismoaren errepresioa berdin jarraitu zuen. Gerra ostean, autarkia ekonomikoa bukatu eta 60. hamarkadatik industrializazioa eta desarrollismoa hedatu zen estatuan, baita Nafarroan ere. Berrogeita hamargarren hamarkadatik aurrera eta bereziki 60. hamarkadan, 1964ko diputazioak sustatutako industriaren sustapenerako planaren eskutik, Nafarroa industrializatu egiten da. Nafarroako egitura ekonomikoa edo soziala goitik bera eraldatzen da. Orduan ikusten dugu nola 50. hamarkadatik aurrera eta 60. hamarkadan zehar, Iruña hiri industriala bilakatzen da. Fabrika desberdinak esartzen dira, fabrika handiak gainera, industria astunaren sektorekoak, ez horren beste, ordura arte, Iruñan eta Nafar industria egitura nagusi izandako sektore tradizionaleko industriak, baizik eta industria astuna, metalaren sektorea, automobilgintza, industria guzti horiek eta fabrikak ezartzen hasten dira Nafarroa Iruñeko zenbait zonaldetan, periferian, landabeneko poligono industriala sortzen da, automobilgintza fabrika handi bat ezartzen da, Audi izeneko momentu horretan Volkswagen edo gaur egungo Volkswagenen aitzindaria izango zena, metalaren sektorean Uarte enpresa taldeko metalaren sektoreko fabrika ezberdinak ezartzen dira hiriko toki edo puntu desberdinetan, Imenasa, Torfinasa, Perfil en Frío, Potasas de Navarra bezalako iniko edo Industria Instituto Nazionaleko fabrika handi bat edo enpresa handi bat sartzen da, meategiak dituena edo meategi putzuak dituena, fabrika bat duena, 1000 langile baino gehiago enplegatzen dituena. Orduan, garai hartan, 2 hamarkada haietan, industriak esartzen dira, industriekin batera zerbitzuak garatzen hasten dira. Oraindik zerbitzuak ez dira izango lan enplegatutako edo populazio aktiboaren portzentajerik handien hartzen dutenak, baina unibertsitatea esartzen da, ez unibertsitate publikoa, oraindik, 80. hamarkadan izango zen, ezartzen da Nafarroan, orduan nolabait aldatu egiten da egitura ekonomikoa eta horrekin batera ere nolabait beste aldaketak, sozialak eta kulturalak etorriko dira. Fabrikak Iruñan ezarri ahala ere nolabait edo batera, nolabait esateko landatik hirirako emigrazio mugimenduak ematen dira, nekazal exodoa deitu izan dena. Herriak uzten dira, edo gutxi, geratzen dira, Iruña geroz eta gehiago, bereziki Iruña geroz eta gehiago hazi egiten da, populazioa hiritartu egiten da. Auzoak sortzen dira Iruñeko periferian. Iruñaren ondoko udalerriak Burlata bezala, eta Arraia bezala, euren populazioa biderkatu egiten dute. Auzo berriak sortzen dira, berauetan eraikuntza merkea eta azkarrean oinarrituta hazi egiten direnak eta sortu egiten direnak, berauetan emigraziotik etorritako landa mundutik eta baita ere estatuko beste probintzietatik etorritako langileak eta biztanle berriak kokatzen dira, eta horrekin batera, nolabait beti halako industrializazio prozesuek berekin batera dakartzaten prozesuetan gertatu bezala, nolabait aldatu egiten da gizartea ez bakarrik edo hiritartu egiten da gizartea ez bakarrik geroz eta jende gehiago bizi delako hirian, baizik eta bizimoduak eta kultura geroz eta hiritarragoa delako.
harremanatzeko modua, lan egiteko moduak, ja industrialak dira hiritarrak, ez da populazioa nagusitzen nekazal kultura bat. Nekazal kultura hori, nekazal mundutik ekartzen dena emigrazioaren bitartez, eraldatu eta hiritartu egiten da nolabait. Desarrollismoarekin batera, frankismoaren aurkako mugimenduak sortu eta indartu ziren 60. eta 70. hamarkadetan. En marzo de 1939, es decir, solo un mes antes de que termine la guerra civil, el carlismo ya comienza a dar muestras de actividad, es decir, el carlismo que no ha aceptado el decreto de unificación. Y concretamente el 10 de marzo de ese año el carlismo eleva a Franco un amplio documento que se denomina la Manifestación de Ideales, donde se muestra el rechazo al régimen de partido único y a la existencia de una dictadura permanente, y se propone el retorno a un sistema de representación de acuerdo con los principios tradicionales del carlismo. Esta manifestación de ideales va a ser la base ideológica, la base política que va a mover, que va a inspirar todas las declaraciones que se van a realizar después de la guerra civil por parte del carlismo, declaraciones públicas, y también va a ser la base para la reorganización del movimiento carlista en todos los sitios, que fundamentalmente se va a hacer recuperando a aquellas personas que habían combatido en los cestios de Requetés y que en muchos lugares de la península van a tener enfrentamientos constantes con el régimen franquista, y también van a ser perseguidos, encarcelados en ocasiones e incluso torturados, algunas veces incluso con el típico corte de pelo o obligándoles a tomar aceite de ricino. Bueno, pues sería difícil enumerar todas las actividades que realiza el carlismo en este periodo de los años 50 y 60, pero podríamos comenzar con la huelga general del año 51 o el boicot a la presencia de Franco cuando en el año 52 viene a inaugurar el monumento a los caídos, pero sobre todo el carlismo juega un papel importante en el movimiento popular en contra del gobernador civil Luis Valero Bermejo, cuando en el año 54 intenta anular el resto, lo poco que quedaba del sistema foral navarro, ¿no? También hay que destacar que en el año 56 Julián Elorza, destacado carlista vasco, como Antonio Arrué, hacen posible que en Aránzazu se celebre el primer congreso importante de la Academia de la Lengua Vasca después de la Guerra Civil, ¿no? Y bueno, lo mismo se podría decir de la campaña que ponen en marcha los carlistas en el año 66 para que el régimen anule el castigo que en 1937 Franco impuso a las provincias de Vizcaya y Guipúzcoa por haber permanecido fieles a la República. No sé, hay otras iniciativas que se pueden destacar. Por ejemplo, en el año 68 los carlistas ponen en marcha, yo creo que la primera gran campaña de solidaridad internacional que hay en el Estado español a favor de la independencia de Biafra, un pueblo que intentaba separarse del resto de Nigeria y que sufrió uno de los primeros grandes exterminios, ¿no? un verdadero genocidio. Precisamente de esta campaña internacional de solidaridad con el pueblo Ibo de Biafra es donde surgirá la famosa asociación de médicos sin fronteras. Pero
También, de una forma más radical, cuando Franco decide finalmente expulsar de España a Carlos V de Borbón-Parma, el hijo de don Javier y el que había protagonizado la evolución ideológica del carlismo. Y yo creo que en diciembre del 68, como respuesta a esa expulsión, y luego en el Montejurra del año 69, se producen las manifestaciones antifranquistas más radicales que se han registrado en Navarra después de la Guerra Civil. Y por último, habría que destacar el movimiento que se llamó de las Cortes Trashumantes o Nómadas, una especie de grupo parlamentario impulsado por los procuradores a Cortes carlistas por el tercio familiar, que eran de los pocos que se podían elegir directamente sin la intermediación del régimen, y que en realidad llegaron a crear un grupo de varias decenas de procuradores reformistas que, según algunos analistas, fue el primer intento de transición política antes del protagonizado por Suárez en 1977. Desarrollismoak eraldaketa garrantzitsuak eta sakonak ekarri zituen ekonomian, gizartean eta kulturan, eta horrek errealitate berriak sortzen ditu jendearentzat. Errealitate berriak sortzen ditu lantokian, errealitate berriak sortzen ditu auzoan, errealitate berriak sortzen ditu orokorrean. Orduan jendeak errealitate berriei aurre egiteko antolatu egiten da, mugimenduak edo protestak abian jartzen dituzte, errealitate horri aurre egin behar dietela sentitzen dutenean, eta horrela nolabait, errealitate berri horietatik oposizioko mugimendu berriak sortzen dira. Ezagian oraindik edo helburua frankismoaren kontra egitea izango direnak, baizik eta frankismoan txertatzen den egoera berri horiei edo errealitate berri horiei aurre egin nahi dietenak. Adibidez, lantegietan, aipatu ditugu lantegietan, daude langileak, euren lan baldintzak hobetzeko antolatu egiten dira. Auzoetan, auzo elkarteen mugimendua sortzen da, hirigintza edo hiritartze azkar horrek eragindako arazo larriei aurre egiteko. Unibertsitateak zabaldu egiten diren heinean, geroz eta ikasle gehiago jasotzen dituzten heinean, eta geroz eta nukleo politizatu gehiago diren heinean, ikasle mugimendu bat garatzen da, ez? Orduan nolabait ematen da mugimendu edo eragile berrien sorrera bat, realitate edo desarrollismoak berekin ekarritako realitate horietatik eratorrita, eta nahastu egiten dira, nahasi egiten dira oposizio politiko batekin. Oposizio garai hartan, ez da, nola esaten da, talde zurrun bat, talde bat dago hemen, beste bat hemen ez, nahasmendu bat dago, sareen artetik edo lotura sareak daude, nolabait, eragile desberdinak, oposizio politikoko talde desberdinak eta mugimendu desberdinak elkarlotzen dituztenak, ezta. Eta orduan, adibidez, langileen mugimendua horren adibide dugu. Langileen mugimendua fabriketan sortzen da, fabriketako errealitateei aurre egiteko sortzen den mugimendu berezi bat sortzen du, langile batzordeak, eta gerora, lehenbiziko nukleo horiek emango dute frankismoaren kontrako oposizioko mugimendu ezagun edo handienetako baten sorburua izango dena, Comisiones Obreras. Orduan nolabait, badago nolabaiteko errealitate berri horietatik eratorritako mugimendu edo erresistentzia edo erantzun berriak. Sortutako erresistentzia edo oposizio mugimendu berriak nolabait borroka egiteko, protesta egiteko formak abiatzen dituzte. Langile grebak, manifestazioak ere greben kontestuetan, ikasle mugimenduak manifestazioak ere, auzo elkarteetako mugimenduak manifestazio asko eta protesta mugimendu ezberdinak ere, azken batean mugimenduak zer egiten dute jendea aktibatu eta jendea mobilizatu. Eta nolabait oposizioko talde politikoekin harremanetan dauden heinean, nolabait aldi berean izan zintezkelako auzo elkarte bateko kidea eta ezkerreko talde politiko batetako militanteak, nolabait borrokak nahasi egiten dira, eta elkarri elikatu egiten diote. Eta orduan grebek, langileen arazo edo langileen mobilizazio bat diren heinean, zabaldu egiten dira. Eta zabaldu egiten dira, jendea mobilizatu edo gizarte edo sektore herrikoien mobilizazio bat bultzatuz. Kontutan izan behar dugu ere, protesta, greba, mobilizazio, manifestazioen kontrako erregimenen erantzuna nolakoa zen? Errepresioa. Zentzu horretan, horrek protesta, greba eta gehiago elikatzen zituen. Erregimenen erantzunak berak
elikatu edo handiagotu egiten zuen protesta edo borroka hori, ez? Orduan nolabait, bagor elkar elikadura bat, eta nik uste dut importantea dena ezagutzea oposizioak nola funtzionatzen zuen eta protestak nola pizten ziren ulertzeko. Frankismoaren aurka ziren herritarrek diktaduraren errepresio gogorra jasan behar izan zuten. Horrela ba, naiz eta Espainiako estatua ekonomikoki berpizten hasi, errepresioak eta hildakoak jarraitu zuten. Oposizioko mugimenduen eta mugimendu eta eragile sozial berrien ekarpena edo papera frankismoaren bukaeran eta baita ere trantsizioan garrantzitsua zela historiografiak geroz eta gehiago azaleratzen ari da, ezta? Orduan, nik uste dut jarraitu beharreko ildo bat dela, ez? Eta jarraitzen ari den ildo bat dela ekarpen hori eta desarrollismotik eratorritako mugimendu berriek eta oposizio berriak egindako ekarpena ezin izan zen. Ez nolabait ikusi jendeak mobilizazio horrek, protesta horrek izan zuen papera balioan jarri eta ulertu, azaldu frankismoaren amaiera bera eta trantsizioa bera ulertzeko. Garai horretan ere sindikalismoa berpiztu zen. Sindikatu vertikala zen Frankok asmatutako sindikature bat. Nolabait ere konpondu behar ziren nagusien eta langileen arteko liskarrak, jornalak, lan baldintzak, eta horretarako asmatu zuen antolakuntza bat, non nagusiek eta langileak ortzeuden denak nahasiek eta gainera filosofia bat zabaltzen zuten, erranez, hemen denen artean egin behar ditugu gauzak, eta denen artean hitz eginez geroz konponduko ditugu aferak. Eta hori zen, sindikatu vertikala ze gertatzen zen, beti beraiek zutela gehiengoa eta beraiek erabakitzen zutela nagusien interesen alabera. Eta horrengatik gure aldarrikapena aitzineko urtetan, Franco hil baino lehen izaten zen beti libertad sindikal, konbenio guztietan sartzen genuen, eta ez hori bakarrik ere ordurako enpresetan eta borroka handiak izanak ziren bakarrik puntu batekin, aldarrikapen puntu bakarra aldarrikatzen zena. Eta puntu hori zen libertad de negociación, edo bezenaz edo negociación con comités elegidos. Nahi dute, ez ziren orduen sindikatuaren bitartez antolatutako liderrak, ez ziren onartzen ziren asanblada bakoitzean, botazioak egin behar ziren, botazioak egiten ziren, baina antolatzen ziren, edo aukeratzen ziren liderrak. Eta horrengatik zen, sindikatua deusteko balio zuena, bakarrik langileak izorratzeko, zen gure kontrakoa, eta beste aldetik berri zen, ja borroka sindikatu libreen alde edo sindikalismo librearen alde errango genuko beki. Franco hilta gero, orduan, aldarrikapen handi bat zen guretzako askatasun sindikala, ez? Eta, denek amesten genuen sindikatuen bitartez gure borrokak eta gure lan baldintzak hobetu egingo zirela, hainbertze borrokatu gabe, erresago izango zela gauzoiek lortzeko mundua, ez? Eta orduan, hasi ziren ja sindikatuak, zenbaitzuk lehenagotik ere desagertu zirenak edo ilegalizatuak izan zirela, ELA, UGT, gero sindikatu berri bat frankismoaren urte beltzetan buru belarri borrokan eta animeleko indarra zuena Comisiones Obreras, eta horiek izan ziren, ze gertatzen zen? Horiek ziren indarrean, gogoz gainera, baina lehenbiziko momentutik saiatu ziren kontrolatzen ere hortik sortzen zena, eta gainera sindikatu horiek nolapait bideratu zuten gai sindikala edo problema sindikalak, negoziazioak, konbenioak beraien bitartez eta burokrazia antolatuz joan ziren pixkanaka eta momentu batean gu genituen ametsak nolapait ere hautsi egin ziren ikusi genuelakotz patronalaren babesarekin leku askotan sindikalismo ahul bat sortzen zen ikusi behar izan genuelakotz. Eta hori penagarria izan zen, zerengatik lortutako hainbertze gauz interesgarri borroka zuzenekoak, ordezkapen zuzena, eta gehien bat solidaritatean oinarritzen den sindikalismoa, hau da egiazko sindikalismoaz, denen artean, dakigulakotz, denen artean ados jartzen bali magara, beti langileak irabazi egingo dugula, beti gainera,
Eta bueno, momentu horretan, pues filosofioi galdu egin zen, sindikalismo bat babesten zuten non importantena zen negoziazioa, non ziren paperak, non ziren harremanak, baina gu badakigu bagenekien orduan eta zenbaitzuk oraindik ere jakiten segitzen dugu, sindikalismoa dela gehien bat solidaritatez lortutako edo lotutako sarea, non elkarrekin jarriz geroz eta gure proposamenen balioa ongi barneratuz eztabaidak eginta gero, nagusitzeko tresna eskuten daukagula. Eta hori galdu genuen ondoko urtetan, zenbait sindikatuk bilatu zutelakoz, bueno, pues ez langileen onizatea baizik eta nagusien podorioa mantentzea. Pupurri handi bat bazegoen Frankoaren denboran, talde politiko asko eta unitzetan ere talde politikoie bazuten beren eragina edo, bueno, gehen borroka nagusia gainera sindikalismoan gertatzen zen. Alde horretatik, bazeuden talde bakotxak hasi bazuen sindikatu bat. Eta gero momentu batean, non askatasun sindikala hasi zen agertzen, frankismoaren sindikatua hor zegoen, inorketzuen bertan sinesten, gero eta podore gutiago, eragin gutiago zuen, eta hor zegoen, baina bertxaldetik orduan askatasuna hasi zelai, orduan bazeuden batzuk lehenagotik 36an oso azkarrak izan ziren sindikatuak, hori dago adibidez eran dut UGT eta hor zegoen ere ELA, orduan sindikatu handiak, hor zegoen ere CNT, baina CNT geroztik ez da berpiztu lehen zeukan indarrarekin. Eta gero talde txikiak ere hasi ziren beraien sindikatuak antolatzen, hori izan zen zu. ORTek egiten zuena sindikatu unitario eta hor zen ere la CESUT, Confederación de Sindicatos Unitarios, eta hori zen PETek, orduko talde politiko batek, bultzatu egiten zuena, ez? Horiek izan ziren pixket hemen Euskal Herrian izan ziren sindikatuak. Bueno, kontuan edukire, Komisiones Obreras bi desberdin zeudela segunta PESek zegoen baten buru edo beste taldeak geuden horren buru, ez? Baina momentu borrokak izaten zirela, gehien bat borroka azkarrak eta bat zeudelek lantegietan, normalean elkarrekin juntetzen ginen eta elkarrekin hasten ginen lan hori prestatzen eta borrokoi antolatzen. Horrengatik, momentu bat izan zen frankismoa bakarrik, gero klandestinitatean izan ziren aipatu ditudan sindikatu horiek denak, beti izen handi batekin ELA eta UGT, zerengatik, 36an milaka afiliatu izan zituztena zirelako, eta gero torri ziren bertzeain unitz, eta dinamismo handi batekin ere, zeren jende gaztea zetorren, eta oso jende gaztea zegoen bertze talde horietan. Lehenik hasi ginen Komisiones Obrerasen, orduen zen, praktikan zegoen sindikatu bakarra, zen Komisiones Obreras. Zer zen hau, Komisiones Obreras zen, ezkertiar eta langileen aldeko borrokatu nahi zuten guzien antolakuntza. Eta fabrika guzietan, baziren taldetxoak antolatzen genituen taldetxoak, eta taldetxoiek koordinatu egiten ziren bertze lantegietako bertze komitekin, ez dena klandestino izaten zen, eta zonaka zegoen banatua, Nafarroa, gehien bat Iruña eta Iruñerria, eta zonalde bakotxatik bat aukeratzen zen, eta zazpizortzien urtean antolatzen zen el sekretariau, deitzen zena, idazkaritza. Hori zen, zegoen antolakuntza militante oso azkarra, zerengatik eta gertatzen altzen igual gauza bat gaur atxaldeko 6etan eta biragun goizean bazeuden fabriketan horriak eta baldintzak horiek dena lortzeko eta oso gogorrak izaten ziren, nahi dut zegoen inolako askatasunik eta polizia atzean izaten genuen, baina izan ziren urte batzuk oso aberatsak bi aldetik. Alde batetik lan baldintzak landu ziren ikeragarri obera egin zuten ikeragarrikeria, gaur edozen langile erraten diozu bajan hartute lehenengo egunetik ez duela kobratu behar eta errendetzu, baina nondik nire eskubideak entzen oskitzu ez. Oigu lortutako zerbait da, lortu zen fabrika guztietan adibidez horrelako aldarrikapen bat, eta langileen konbenioen papera edo norabait ere indartu egin zen ikeragarrikeria ikusiz, hainbertze lekutan grebak egin eta borrokatu, azkenean gauza asko lortzen ari zirela, ez? Eta bertze aldetik,
ikaragarria da, eta gerein bat hotzean hausnartzen duzunean zer zen orduko solidaritatea. Gaurko egunean nik entzuten ditudanak eskuinekoak ari direlak solidaridad edo solidaritateari buruz aserre ematen hau, zerengatik ez dute ideik ere. Solidaritatea da denen alde zerbait lortzeko elkartu egiten garenean eta ez du import ze gertatzen den, hor bagoaz dena buru belarri. Nik ikusten dudanen orain nire burua greba bat ateratzeko borrokan atopeien lagun guziekin konbentzitu nahirik eta erdizu, baina nola genuen alako balorea zerengatik, igual pasten genituen 25 egun greban, eta ez genuen kobratzen gero pesta bat ere, eta bizi egin behar genuen, baina nola baitere bat zegoen konfiantza, orten espalimezen ondokoan lortuko genuela, eta azken finean gure duintasunaren zentzu bat ere bat genuen langileok, eta bueno, oraindik ere segitzen dugu, baina igual ez da, apaldu eginda edo bagatu eginda, ez? Baina guk bagenuen alako zantzu bat berezia, non elkarrekin eta elkarren onerako gai gara edozen gauza egiteko eta gainera irabaziko dugu, ez? Tenple hori edo, hori da galdu dena nolabait sindikalismoan. Hor, lehengo sindikalismoaren niretzat gauzik importantena zen solidaritatea eta denak batera asanbladan zerbait erabakita gero. Bueno, guk garratzen genituen ekintzak, lehen da bizikoa ziren asanbladak. Zu nahi baduzu talde handi bat ados jartzea, lehenbiziko gauza da informazioa eta eztabaida. Hoi gabe ez zara inoiz urrungain eta orduan, erabakia denen artean hartu balima da, orden baduzu Kristuin indarra, azken finean inork ez duelako tzatzera egiten al, eta denak aurrera egin behar duzu eta konfiantza sortu eta hunditu egiten delakotz berela. Bigarren gauzak ongi azaldu behar dira, begirazazu. Hemen gaude mundu batean non borondate ona da mezonduan pesta bat ematea norbaiti. Baina hemen justizia bertze gauza bada, eta da hemen dene bizitzeko aukera behar dugula, eta gainera ni lanean ari banaiz eta nik plusbalia bat produzitzen bali badut, plusbalia horren parte bat ere nire ganatu dezaket. Ez dut erra nahi dena ben, gerretu nahi dezaket, baina berek ez behin haute emango, nik antolakuntzaren bitartez eta solidaritatearen bitartez eta eztabaidaren bitartez lortuko dut jendea mugitzea eta jendea aldarrikapen horiek denak eskuratzea. Horrengatik bizitza horretarako behartuzu ideia politikoak ere landu eta oso argi izan buruan. Azken finean, pensatzen bali maduzu, aita gure bat errezatuz hemen lortuko duzule zerbait, horrek ez du ezertarako balio. Behar duzu izan argi, hemen gauzak aldatu egin behar direla, aberastasuna banatu egin behar dela, gizarte abertzen modu batera antolatu behar dela, aberatsek zerga gehiago ordaindu behar dituztela, pobrek bizi baldintzak hobetu behar dituztela, horiek denak behar dituzu ongi landu, zertaz ikusi horrek eskaintzen dituen, egoerak eskaintzen dituen ahalmenak nola landu, enbertze lan badituko egiteko, uste dut azkeneko urtetan, adineko edonor bezala uste dut igual gehiago ginela orduan, baina dena den esperientzia hon batzu behintzat izan genituen eta horien nahiko genituzke gaurko egunean ere pixket lantzea adibidez eta bukatzeko ikusten duzu adibidez Agoizkoa non bukatu den Agoizko itxiera fabrika handioi. Egin erran beharrian esaune hau ez dut hemendik joango eta hemendik ez gara muituko eta hau ez dugu deus lortuko, azken finean behala negoziatu eginda diru pixkaeten truke, eta arazoa konpondu, ez dago arazoa konpondu, zerengatik bier berze dozen fabriketan ere egin dezakete gauza bakarra, eta langileen indarra eta langileen eskubideak non gelditzen dira, inonez. Horrengatik, solidaritatea eta borroka horiek izan diren eretzat sindikalismoaren barnean izan ditudan bi ideia nagusi. Frankismoaren garaian sortutako sindikalismoa zen, eske bat zegoen sindikatua deitzen dutena, baina netzenak, ezen el vertikal, beraiek antolatutakoa, baina horrek ez zuen deustarako balio, zerengatik, bakarrik zen kontrol lanak egiteko. Bazegoen adibidez, Nafarroan revista txiki bat sindikatutik atratzen zutena, sindikatu ofizial hortek atratzen zutena, deitzen zena
ez dut gogoan, ez zait etorriko. Baina, bueno, nahasten zituen, langile batzuen izena patzen zituen, beraien kontra jotzen zuten, hori zen fasismo purua zen, eta langileen munduan fasismoa zagon zabaldua, sindikatu munduan, nahi dut, beraiek nahi zuten sindikatu hortan fasismoa zen, baina, bueno, dena den, hori ere gainditu genuen eta aurrera atera ginen, ez? Gertatzen dena da, gero pausuak, azkeneko pausuak eman ez ditugula. Bakizu gauza bat, gaurko gunean pasten da, politikan ere pasten dena. Ustelkeria nagusitzen ari dela eremu guzietan, eta ustelkeria sartzen den lekutan ez dago aurrera pausurik egiteik, ez? Azken finean denen nahi dute, beren burua beraztu, gainerakoen buruen gainetik. Eta hori gertatzen ez den biztertean, gure gandik urrundu ez dugun biztertean, gaizki biliko gara, baina gaurko gunean gaur sindikalistak ibili dire, bizi dira, modu haunitz, horietek haunitz, bizi dire modu aberats batzun moduan. Eta gainera, bertze gauz bat ere erraneko nuke, sindikalistak atratzen dire lantegitik, langileen alde lan egiteko, baina gehiago ez dire gehiago itzutzen fabrikera gero. Gero beti bilatzen dute txolloren bat edo, non ordura arte egindako lanak ordaindu egiten dizkieten nagusiek, ez naski langilek. Azpimarragarriak dira garai horietan egondako migrazioak. Nekazal eremuak hustu eta herri txikietako biztanleak hirietara mugitu ziren. Baita bertze herrialdetara ere. Amerika, Frantzia, Alemania, bertan lan eta bizimodu berriak ezagutu zituzten. Nire amatxi garaiko bertze emakume haunitz bezala 50. hamarkadan modu klandestinoan, mendiz, iparraldera lanera joan zen, neskato edo neskame lana egitera, Ipar Euskal Herriko etxe, jatetxe edo hoteletara, nire amatxiren kasuan etxe partikular batera. Historio horiek itxien beti haunitza dituak nituen eta ohartu nintzen emakumeen imigrazio prozesuak, lana, horren inguruan ia deus etzela hitz egina eta etzela kontatua. Ongi ezagutzen dugu Ameriketako hartzaien historia edo ternuara, bakailu arrantzara joan dakoak, iratira joan dako mendimutilen historioak, baina denak gizonen kontuak dire eta emakumeen historia eta ibilbide aldiz nahita, etzaigu kontatu. Horregatik, amatxiren esperientzitik abiatuta bertako, Baztan Bidasoako 18 emakumeren historiarekin kontatu nahi izan nuen. 50 eta 60 hamarkadetan, Ipar Euskal Herrira eta Frantziara, Parisera bereziki, lanera joandako emakumeen historia. Bai, gerra ondoren, baina berando 60 urte inguru haietan lehenago ere, Bortziri, Malerrekako neska gazteak aukera bat izan zuten lan egiteko. Eta aukera hori izan zen bestaldeko ostatuetan lan egitea. Bai Donibane Loitzunen, Miarritzen, Ziburu aldean, orduan garaio horietan Frantziko jendea etortzen zen, oporrak pasatzea, turista haunitz etortzen zen, eta orduan ostatuetan, hoteletan eta langileak behar ziren. Eta neska hauek aukera hori eduki zuten. Oso aukera interesgarria eta importantea, zeren garai haietan, beraien herrietan oso giro beltza, eta kulturalki iluna zen, ez? Eta bestaldean justo alderantziz, orduan neska hauentzat dirua irabazteaz gain beste mundu bat ezagutzeko aukera izan zen. Hau izaten zen udarako lanbide bat, maiatzean gutxi gora bera hasi eta iraian bukatu. Lana egiteko aukera zen eta neska hauek izugarri langile ziren.
Orduan, poliki-poliki, batzuk bestei esanez, joan ziren eta bertan aritu ziren lanean. Eta gero, guztiok ez, baina batzuk handikan joan izan ziren Parisera. Eta Pariseko familietan eta edo ostatuetan ere lana egin zuten. Eta orduan, hori izan zen beste salto importante bat, ez? Beste aldera jutea importante izan balin bazen neska hauentzat, ja Parisera joan ziren haientzat izugarria izan zen. Eta joan ez ziren haunitz damutu izan dira. Esperientzia oso guztiz positiboa izan zen kasu gehienetan. Egia da baten batek ez zuela ondo pasa izan, arazoak izan zitula, baina orokorrean esan dezakegu oso esperientzi personal positiboa izan zela. Hemen olaitz ibiltzen ginen denak, neskatuta neskak, idazi bizket izten ginen. Ni aurretik egon naiz, beti haurtzain, eta eskolako denboran ere bai, 10 urtekin baserri betian izo baten baserrien, eta gero han 2 urtez, gaten zenekainan eta azaroan edo etxera. Eta han zaintzen nuen aurret, hoi 10 eta 11 urtekin. Gero, 12 urtetan, egon nintzen erratzuko etxoatean almazenean, horrela haurtzain. Eta ja, gehiago nintzen gan eskolara. Eta hasi 6ekin, eta 12etako akitu. Gero, Elizondon, egon naiz 13 urtetan. Elizondon ere bai, egon naiz haurtzain. Eta gero 16etan ganitzen Frantziera, Biderreire. Eta han baziren 4 aur, eta nuen urte terdi, eta haurtzain ere bai. Eta han egoten zen ere izbe, eta gure ama eritu zen, eta ure torri zen handigunet, eta nigan itzen arat. Gure ama sendatu zela ikantzen aizpe berri Frantziera, eta nigeltu nintzen etxean. 18 urteagat, eta gero ganitzen pelukera ikestera Donostiara. Pelukera ikesita. 46 urte nituen pelukera, hemen erratzun. Baina Frantziera gaten ginen, erratzutik hasi eta Baigorriraino oinez. Eta nintzen. Maleta txar batekin, igual paperezko pakete batekin, eta Baigorrin hartzen nuen autobuse San Martín de Arrosaraino. Eta San Martín de Arrosan trena Biderreiraino. Eta Biderrein geroan etxera. Eta pasten nuen goizuet osoa etxeria errata. Arat biztertzen. Eta hola ibili gara, ni gehiagoen naiz egon hola hartzainte. Baina, arte hortan bai. 18 urteak arteo. Baztan Bidasoa eta Nafar Pirinioetako herritar haunitz Ameriketara joan ziren dirua egitera. Zergatik joan zen jende Ameriketara? Hemen gozea zegolakoz. Jateko ez zegon, eratea zenak beti erraiten zuen, baba bertzerikan ez zegola jateko. Lana bazegola, lan gogor gainera hemen ere, mendian eta bar, baina ez zutela dirurik eta baserrin ateratzen zutenatik antzinera teitzen zirela. Eta han ara joaten zirena dirua egiten zutenez, erabakia argi izan zen ara joatia. Eta zenbat joan ziren, lezakatik adibidez, ia baserri guztietatik norbait joan zen, ere aitaren kasuan adibidez 3 anaiak, beste baserri batzuetatik 4 anai ere joan ziren, eta ia gazte guztiak arat bisita bat behin joan ziren lanara.
Nola joaten ziren Ameriketara? Gehienak Elizondonan Amari Marinekin paperak egin, eta joaten ziren Bilbora, konsuladora, han proba bat egiten zieten, eta handikan lehen mende hasieran barkoz joaten bat ziren ere, nire eta hauek ja avionan, eta Ipar Ameriketako mendebaldera joaten ziren. Kalifornia, Nevada, Arizona, Wyoming, Boise, zonalde horietara. Han egiten zuten lana, hasieran behinpin beti izaten zen Artzaintzan, gainera beraien ardi nagusiak gehienak ere euskaldunak ziren, eta iritsi eta lehenengo egunin eramaten zituzten beraien ardi kanpotara, eta 2000-3000 buruko hartaldekin, ardiekin ibiltzen ziren, toki batetik bertzera eramen bar zituzten, eta gero hilabete batzutan ere pariziona deitzen zioten, izaten zen rantxoan, ardiak eta beraien bilotxak izaten zutenean, eta gero batzuk urte batzuk egin eta pasatu ziren letxeritara edo lorazaintzan edo jatetxetara. Beraien bizi baldintzak agitz gogorrak. Gogorrak batez ere bakardadean egon barra zirelakoz, han gero bazituzten subeak, kaskabelak, eta animali basatiak eta beraiekan bakardadean, beraien karpa batzutan lo egiten zuten, eta batzuk agitz esperientzia polita bezala daukate, baina bertze batzuk agitz gogorra bezala. Errengan genezake ia erdiak voltatu zirela, bertze erdiak angelitu zirela, eta batez ere ekarri zuten bertze gauzak egiteko bertze pentsamolde batekin, beste gizarte bat ezagutu zuten, irekiagoa. Nire amak beti erraiten zuen adibidez, beraiek euskal piknik batera joan zirenean, nire atiak ikusi zulikan, beste gizon batan aurrari fardelak kentzen, hemen hori ezinezkoa ikusten zuten. Edo han joaten ziren biak dendara, nire atiak egiten zizkion konpra guztiak bere amari, eta onat itzuli, eta etzen kapaza bere arrebak zeukan ostatu batera joatea ardo batila baten bila. Orduan, hori ikusten duzuan, beste gizarte molde bat ikusi zutela, beste kultura, eta gero nola ez, hango traktoreak eta hartzaile amerikanoak izan ziren hemen lehenengo traktoreak eta kotxeak eta ekarri zituztenak han ikusia zituztelako. Orduan, gizartean gu beti aldarrikatzen dugu hori. Bai hemen eta bestaldetik han Ameriketan ere gure izaera, gure kultura, gure baloreak alde batetik han zabaldu zituztela eta gero beraiek onat ekartzutela bertze gizarte mota bat ere handikan onak. Harremanak adibidez, urtero izaten dugu gure hartzaibestatara Amerikatik bereziki etortzen diren personak, eta gero, beraiekin agitzarremana ona, arat antolatu ditugun bi bidaietan ere bertako jendikin eta egon garenean sekulako poza eta ongi etorria eskaini ziguten, errantzigutelakoz ikusten zutela norbait, beraietaz zoroitzen zela eta hori estimatzen zutela. Eta, harremana familiakin eta nire osabari pasatzen zizaiona, han zegolikan burua hemen, eta hemen zegolikan buruan. Orduan, ulertzen duzu beraientzako ze gogorra den bere herri mina alde batetikan, baina bizian atera dute. Orduan, hango partere bere burua sumatzen dutela, eta kontraesan hori hor daukatela bere bizia osoan, baina ikusten da zen maitasunez gogoratzen duten gure herri hau, eta beti bere bihotzetan gordeko dutela. Felix Uhartek hainbat enpresa eta industria zabaldu zituen, Nafarroako enpresari handiena bihurtuz. Felix Uharte oso ezaguna da Nafarroan, izan zen enpresari, politikaria ere famatua. Enpresa asko izan zituen, batez ere eraikuntza arloan,
eta, bueno, segun ze nolako etapan geunden, moldatu zen, bai Primo de Rivera garaian, bai Errepublikan eta bai frankismoan ere, moldatu zen edozeinekin negozioak egiteko. Beno, Felix Ugarte bazen familia arruntekoa, bere aita uste dut Kredito Navarroren atezaina zela. Baina kontaktuan sartu zen López enpresariarekin, oso famatua hemen Iruñean, eta López horrek eman zizkion 50.000 peseta negozioetan sartzeko, eta Primo de Rivera diktaduraren garaian hasi zen Madrilgo ministeritza berriak eraikitzen. Gero ailegatu zen Errepublika, eta López honen alaba bat ezkondu zen hemengo zinegotzi errepublikar batekin, eta bueno, esaten den bezala erderaz, kanbiaron de txaketa eta moldatu zen ere Errepublika garaian, eta jarraitu zuen eraikitzen Madrilgo ministeritza berriak. Eta gero, frankismoa, Frankok eman zuen bere estatu kolpea, eta diktadura hasi zenean, Felix Ugarte oso ongi moldatu zen diktadura garaian, izan zen politikaria ere, Iruñeko zinegotzia, izan zen Nafarroako Diputazioko presidente ordea, eta hil arte, frankismoan oso lasai bizi zen. Nafarroan urrezko domina eman diote a titulo póstumo Felix Ugarteri, baina desarrollismoan bai izan zuen paper bat, baina desarrollismoa ez zen bereziki Ugarteren paperagatik. Desarrollismoa mendebalde osoan izan zen bigarren munduko gerra bukatu zenetik aurrera. 1950 aurrera, 20 piko urte egon ziren urrezko urteak, esaten da, urrezko urteak. Izugarrizko hazkunde ekonomikoa izan zen, ongizate estatua garatu zen, eta Nafarroara ere, naiz eta diktadurapean egon, ailegatu zen desarrollismo hori. Orduan, 1955etik aurrera enpresa asko garatu ziren hemen Nafarroan. Eta gero, Ugarte ailegatu zen diputaziora 1964an, eta hor jarri zuen martxan el plan de promoción industrial delakoa, famatua, eta bai, papera izan zuen, baina batez ere diputazioko abantailak, desgrabazio fiskalak eta hori emateko bere enpresei eta bere lagunen enpresei ere, batez ere horretarako. Beste enpresa askok ez zuten ezer jaso. Beno, Iban Jimenezek bere liburu famatua El Corralito Foralean kontatzen du oso paternalista zela Felix Ugarte, bere enpresetan langileekin. Baina hala ere, 1955ean izugarrizko greba orokorra izan zuen bere enpresa batean, eta geratu zen harrituta berak. Eta gero, bueno, segun sindikalismoa garatzen joan zen, batez ere ja frankismoaren bukaeran, Ugartek ez zuen ulertu bat ere mugimendu soziala eta aldarrikapen laboralak ez zituen ulertu. Frankismoak historiaren bere bertsioa ezarri zuen, biktimak isilaraziz. Azkeneko urteetan, oroimen historikoa berreskuratzeko lanak egiten ari dira. Desarrollismoan ikuste dut mendearen bigarren erdialdetik aurrera,
erregimena legitimatzeko modu bat izan zela, ez? Desarrollismoak nolabait saldu zen edo zabaltzen zen desarrollismoak, frankismoak ekarritako desarrollismoak azken batean nolabait hartutako bidea izan zen, gerraosteko autarkiak porrotitzela izan zelako, nolabait frankismoak abian jarritako desarrollismo horrek oparotasuna ekarri egin zuelako, hazkunde ekonomikoa ekarri egin zuelako, eta hori nolabait erregimena legitimizatzeko balio izan zuen edo balio nahi izan zuen, irudi hori zabaldu. Eta egietan, garai hartan, hazkunde ekonomikoko garai bat da, industrializazio garai bat da, kontsumo gizartearen hastapenaren garaia da, baina horrek ez du esan nahi desarrollismoak beste aurpegi bat izan zuenik, ez? Alde batetik, erregimena legitimatzeko zabaltzen den irudi hori oparotasunarenak talka egiten du desarrollismoak berekin ekarri zituen hirigintza azkarra eta auzoetan eta hirigintza arazo larriek ekarritako bizi baldintza txarrak, fabrika askotan bizi ziren lan baldintzak azkarrak. Orduan nolabait, desarrollismoaren beste aurpegi hori azaleratzen ez zena, azaleratu nahi ez zena, nolabait talka egiten du edo kontra egiten dio desarrollismoaren eta oparotasunaren eta hazkunde ekonomikoaren frankismoak zabaldu nahi izan zuen irudi horrekin. Nik uste dut nolabait paradoxikoa dela, ez? Erregimenak garaipen bezala, zabaldu nahi izan zuen desarrollismo horrek berekin ekarri egin zituen oposizioko mugimendu berriak ernatzeko eta garatzeko baldintzak, aldi berean, ez? Aldi berean ekarri zituen. Orduan nolabait frankismoaren bukaeran parte hartuko zuten mugimendu horiek zabaltzeko eta ernatzeko desarrollismoa izan zen kontestua nolabait. Orduan, garaipen gisa zabaldu nahi izan zen hori, aurrera begira eta epe ertain luzera, agian, etzen horren beste frankismoarentzat, erregimenarentzat, horren garaipen edo garaipen gisa, garaipena ez, horren handia izan. Beno, esan dudan bezala, desarrollismoa zabaldu zen Mendebalde osoan, Bigarren Munduko Gerraren aurrean, eta Nafarroara ere ailegatu zen desarrollismoa. Izugarrizko hazkunde ekonomikoa izan zen, gizarte aldaketa nabariak, pasatu zen gizarte agrikola batetik industrializatutako gizarte batera. Eta, hor, ez dakit, sartu ginen eremu kapitalistaren pieza bat bezala. Eta, batzuk izan ziren hor aktoreak, batez ere herriak jarri zuen lana, eta hori da meritu handiena da langileena. Gero, hor aprobetxatu ziren batzuk, aberaztu ziren asko, baina nire ustez langileen kontribuzioa izan zen garrantzitsuena. Denak ari gara pentsatzen etorkizun hobi batean ikesi gehiago egingo dugula, irabazi gehiago egingo dugula, horrelako mundu batean bizi gara non amesten ditugun 50 gauz, eta gertatzen dena da mundua gero eta okerrago doala hainbertze eremutan. Gehien bat solidaritatezko eremuan, solidario izateko momentutan, eta bertze arlo askotan. Begira, gaurko gunean idazten da askoz ere liburu gehiegi. Gaur edonork idazten du liburu bat. Ze gertatzen da? Gero erraten dute, nik hoi erran nuen, baina hemen problema ez da erratea edo idaztea. Problema da gauzaia gero praktikara eramatea. Eta ikusten duguna gaur zientzia aurrera doa, baina zientzia ez da gauza, paterran heldu diren afrikar batzuk hartute lehorreratzea. Ari gara geren buruak engainatzen, non filosofia zabala handi eta hitz potoloak erabiltzen ditugun, baina non gizatasuna eta non anaitasuna ez duen pausorik aurrera egiten. Nola pentsa dezakegu guk, nola pentsatzen halko zuten igual hori dela 400 urte hemen bizi ziren jendeak ikusiko balute hemen dugun aberastasuna eta banatzeko orduan gure miserie edo gure gabezia, gure duintasunik gabeko bizitza. Hainbertze gauz horrelako ikusi beharko genituzke, ez? Zengatik
aurrera egin behar dugu, baina ideia asko utzi behar ditugu eta uste dut galdatzen atzera egiten ari garela hainbeste arlotan. Eta ikesten dugun eta ditugun tresneri guztiak erabili beharrean gizartea hobek izateko, ari gara erabiltzen gutxi batzuk gero eta gehiagoa beresteko. Hoi da gaurko eguneko bekatu handi bat, eta horri buelta ematen ez badigu gero eta okerrago joango gara, ez egin oraino iritsiko garen interes antzu batzuk defendatzen. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.